Hementxe gara Itziarren, bi lagun gonbidatu ditugu elkarrizketa honetara, Irati eta Ainhoa. Ainhoa eta Irati, Jolasoro elkartea egitasmoa jarri duzue martxan. Nahi du jakitea, zer dan Jolasoro bikote? Jolasoro da jolasgunen diseinu eta aholkularitzaz Mhm. arduratzea, eta pixkat sortu zen, grado amaierako lan egin bergenun, eta pixkat burua bueltak hasi ginen, zertazin, Mhm. ze algenunin zerbait berritzaia zekana izatia, eta herrian eragin egingo zuen zerbait izatia. Eta hola bure bueltaka konturatu ginen, hola, herritan dauden parkiak eta jolasguneak denak diala lehen garai bateko jolas parke tradizionala Mm. bezala, bakarrikan baita dituela berritu o modernizatu, baina berdin oinarri berdina eukitzeue. Orduan pixkat horrei bueltan nahi genion eman, eta ez izatia zero ez, 3-6 urte bitarteko eremu horrentzako aurroientzako gune bat bakarrikan, eta hortaz gainde bai, pixkat herrian nahiak eta beharrak kontutan hartuta, testu ingurua kontutan hartuta eta gune pertsonalizatu bat sortzia, behaien nahi eta behartatik ateratako jolasgune bat izatea, orduan asko zea berazgarri izango litzakeola. Mhm. Eta orduan pixkatola pentsatzen, pentsatu genuen izan bertzula eremu bat eraldatzailea, eta bai 0 urtetik hasita aurreko aur eta gaztetxoentzako, baita helduentzako eremu bate bai, denak azkenen bertan bizikidetzan eta Mhm. harreman osasuntxoa sustatuko dituen eremu aberasgarri bat izateko helburuakin. Mhm. Elkartea sortu duzue, eta ja martxan hasi zate, espazio konkretu batean, eta espazio konkretu hori eraldatzeko parte hartze prozesu bat martxan hasi duzue ja. Bai. Kontako zue ze fasetan dagoen momentu honetan eta ze aurre ikusten duzuen? Momentu honetan lehenengo fasien egongo gineke. Lehenengo fasia azterketa fasi izango litzake bat, testungurua ezagutzia, bertako beharra nahiak, Iratiko ondo esan duen bezala, gure helburua da herritik herriantzako sortutako gune bat eskaintzia. Orduan, lehenengo zati hortan informazio bilketa bat iten du parte hartze prozesu baten bitartez, eta guretzako garrantzitsua da bertako erabilien nahi interes eta behar horiek kontuan izatia. Eta gaude lehenengo fase hortan. Eta, momentuz elkarrizketa desberdinak aurrera eman ditugu, tailer desberdinak eman ditugu, ezagutza desberdinak plazaratzeko, ez? Azkenean ez da berdina espazio natural bat eskaintzia edo kautxosko parke tradizional bat eskaintzia, ez? Berritzailetik dakana ere, heziketa aldetikan edo hezkuntza aldetikan ze eskaini leiken olako eremu batek, berezi batek, ze eskaini leiken prozesu hortan gaude. Pixkat ezagutza prozesuan eta elkarrizketa prozesuan. Bale, parte hartzia galdetzen hasi zate, parte hartze prozesua abiatu duzue, aurrekin egon zate, gurasoekin ere bai, herritarrei irekitako parte hartze bideak zabaldu dituzuela uste dugu. Karo, hemen egozten guzti horrekin eta informazio guzti horrekin, zein aurrengo urratsa? Ze galetzi ondo dago, baina gero zela eramango duzue praktikara, horrek ikusi duzu hori? Geho izango litzake bigarrengo fasia, dala diseinua, eta diseinu hori abiatuko litzake azkenean aurrenengo fase hortan jasotako informazio horren interpretazio hortatikan. Hemen diseinu fase hontan azkenean bai udalakin da baita herriakin bai segiko deu harremanetan, ze azkenean aurrena ingo deu diseinu bat izango behin-behineko diseinu bat, ez da izango definitiboa izango deu, eta diseinu hori iteanean inberdeu berriz herriai erakutzi, ze aldatzea gustatuko litzaeken, zer da ondo, udalakin behaiekin de berdin, eta behin adosteanean orduan jain ingo genuke behin betiko diseinu bat. Eta hola bukatuko litzake bigarrengo fasia. Eta gero ere ikitzea galitzu litzake. Claro, guzti hori realidadera eramatea, hirugarren fase hori. Eta hori ez dakit pentsa duzuen zela, baina zela nahiko zinuten egitea ja gauzatze hori. Azkenean herritik herriantzako lan badanez, iruditzen zaigu garrantzitsua dela, behaiek parte hartzia diseinuan ebai, baina eraiketan ebai. Orduan,
Aldanainean nahi dugu saiatu behaiekin espazio hori eraldatzen. Azkenen oain espazio fisiko hori dago, baina espazio fisiko hori beraien ganatzea nahi dugu. Orduan helburua da behaiekin batera auzolanian esango dugu sortutako lan bat izatea eraiketa hori. Bueno, hezkuntza munduko ikasketak egin dituzue eta parte hartze eta jolasa oinarri dauzkan egitasmo batean murgildu zate. Zehaitzik, zer dela nola ia usate ona? Ja galdera pertsonal bat pasauta. Bestekit, nik usteet bai dela alderdi profesional horrengatikan, eta ikuste genulako justu karreran azkenengo urtean ginala berrikuntza mundu hortan murgildu ginen pixkat, eta bai ikuste genuntzala biharrezkoa eraldaketa bat itia. Azken finean umiak dialako gure etorkizuna, eta etorkizun hobeago bat nahi balin badeu azkenen, behaien gandik hortikan abiatu berdeu. Eta geho baita ere alderdi pertsonal bezala, ni ama naiz eta bi ume txiki dazkat, dazkela urte terdi, eta ni goatzen naiz jaiosianen esaten nula, eta ni hauekin buen parke tradizionalako parke baten zein berdue. Daudela kulumpio bat ezin duela iritsirein, o txirrista bat ezin duela bakarrikan jun nik eraman berritutena. Eta hor pixkat begira da hori zabaldu zitzaigun da, eta ni pertsonalki horregatikan. Natura eta jolasa. Ze presentziok ibarko lukete naturak eta jolasak zuen ustetan herri baten, eta jolas espazio baten eraldaketan zabiltzet, baina herri ikuspegitik, alik eta natura gehiago eta jolasako espazio gehien herria hobeago izango da? Guretzako iruditzen zaigu natura eta jolasak eskaintzen duna herriantzako dela ongizate bat. Azkenean, ongizate fisikoa, mentala, harremanentzako alderdi desberdin asko hartzen ditu kontuan olako espazio bat eskaintzia edo naturako jolasak. Ze jolasa ez da mugatzen adintarte baten. Azkenean bizialdi osoan ere iten dugun ekintza bada. Orduan garrantzitsua iruditzen zaigu hortikan ere bideratzia. Oso ondo bikote. Hau lehengo elkarrizketa izango, ze honek jarraipena edukiko dau, proiektu aurrera joango zuen berri izaten, eta proiektua nola garatzen den ikusten. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko zuei.